Euren ikastaroak soilik udan antolatzen direla uste dutenak oker dabiltza. Ez udan bakarrik, unibertsitateak udaberri eta udazkenerako ikastaro eskaintza zabala antolatu du azken urteotan, eta aurtengoa ere ez da salbuespena izan. Udazken honetan adibidez, 8 ikastaro antolatu dituzte Eibarren, eta horietako 4 izan gara. Kantuaren plazerrean bere ahotsa eta arnasketa landu nahi duen orok, kantu tailer honetan parte hartzeko aukera izan du Amaia Zubiri abeslariaren eskutik. Proposatzen detena da, bakoitza barruan dauzkan gauzak errekuperatzea. Gauza batzuk astu egin ditugu, esate baterako arnasketak, ahotsa eusteko, lotxa gainditzeko eta horrelako balio dizkiguten arnasketaren sistema galduta daukagu, ez dakigu noiztik. Aurrak oso ondo erabiltzen dute eta guk noizbait galdu egiten dugu. Eta hoik rekuperatu, baina era jolasgarri batean eta truko batzuk eskaintzen ditut, oso errexak eta erabilgarriak. Normalian dena daukagu ahots bat, eta ez da juzgatzen ona edo txarra baizik eta ahots bat daukagu. Ahotsa ez da bakarrik kantatzeko, hitz egiteko, enamoratzeko, gu plazerra sentitzeko, poema bat egin eta guk egiten ditugu poemak, bakoitzak egiten du bere poeman pusketa bat, poema horrekin kantuak egiten dira, kantuekin dantzak, ondo pasatzeko proposamen bada batez ere bai. Ez baina, izan nahi du baita ere praktikoa, izan nahi du bai. Ez dakit bada, pentsatu nahi dut baiet, badela. Gatazken konponketa deituriko tailerrean berriz, giza harremanetan sortzen diren gatazkei modu egokian aurre egiteko teknikak lantzen dituzte, gatazka desberdinak antzeztuz. Sentitzen da horrela jokatzen dugunean. Baina momentu batean sentitu dut, baten laguntza behar dut, osea, ia nor konpontzen idan niri hau, ez? Hemen gaude eta horrela sentitu naiz, konponketaren beharrarekin. Postura pasiboa, gorputzape bai. Urduria ere ala ere, ez? Urduria. Ez egozan gustora, bai, bueno... Un kafe, ikusten duzu kafe bat, makina ikusten duzu hori, kafe bat eta kuresan bat, ez da nizaria. Zer dan gatazka, ibiliga komentatzen, ez dala beti negatiboa, izik eta positiboa izan daitekela, arazo ezberdina sortzen dienean, erten bide egokia topatzen baiak horri, beti ikasten dugula, edo pertsona moduen garatzen garela. Eta hori, nola egin aurre gatazkei, edo bakoitza dan modukoa izen da, zelan egiten jakien aurre eta zer gertatzen da. Eta interesantea? Oso, bai, oso interesantea da. Ehunka urte atzera eginez, Euskal Ipuinen eta mitologiaren ikastaroan batu dira hainbat lagun. Euskal Ipuinak ezagutu eta ipuinak idatzi eta irakurtzeko teknikak landu dituzte ipuin kontalarien paperean sartuz. Euskal mitologiaren oinarriak zeintzuk diren, Euskal Ipuinen ezagugarriak zeintzuk diren ipuin horiek, herri ipuinak zer den, Mariren mundua nolakoa zen, eta nola gaur egun zer dugu handik datorrena. Gehienak kuriositatez etorri dira. Eta gero egiten dugun guztia, batez ere erakaskuntzan agertzen garenean, gero erabiltzen dugu. Baina ez dago zuzenduta erabilera. Eta zuek duzue berea,
Horiek dira ipuin nolabait irakurtzeko ipuinak. Tradizioa bai, baina baita berrikuntza ere. Teknologia berriek hezkuntzan izan ditzaketen aplikazioak aztertzea helburu duen tailer hau ere bisitatu dugu. Teknologia berriak hezkuntza munduan zelan aplikatu, zelan ze abantain eskaintzen dituzten ikusita, pedagogiaren ikuspuntutik hezkuntzarako ze gauza berri edo eskaintzen dituen sakontzeko ikastaro izan da. Danetik, apuntatu dira ikasleak, unibertsitateko ikasleak, apuntatu dira baita ere irakasleak, apuntatu dira, danetik beste hezkuntza munduan dabiltzanak, baina irakasleak ez diranak beste langile batzuk, unibertsitateko irakasleak ere bai, danetik. Esperientzia interesgarria eta, abetik hartzen dara zoza gehiago. UEUko arduradunak oso pozik daude udazkeneko ikastaroak izan duten arrakasta ikusita. Ikastaroak arrakastatsuak suertatu izan dira eta hainbat ikastaro berriz eskaini behar izan ditugu. Adibidez, jendaurreko komunikazioan udaberrian kanpoan utzi behar izan genuen jendea eta orain ere berriz eskaini ditugu eta beste alde batetik beste batzuk dira berriak justu udazkenerako prestatutakoak. Ikusten ari gara ikastetxe nagusia erreferentzialtasuna lortzen ari dela Euskal Herrian, gune formatibo moduan eta etengabeko prestakuntzaren alorrean. Hori da pixka gure alorra, jendeari etengabeko prestakuntza eskaintzea eta horretan aritzen gara urte osoan zehar.